Apatxarreka industrialdeak 154.000 metro karratu gehiagoko azalera izango du zabalkuntzonalak bukatzean, eta 75.000 metro karratu jarriko ditu enpresen esku. 2009an, Tailsak eta ETSek sinatutako hitzarmenean adostu zuten Gipuzkoako HTA-aren ibilbideetako 3 trenbide zatien soberakinak ibarbidea betetzeko erabiliko zituztela. Betetze lanak 2 zatitan egin dira. Lehenik, Tailsak ibarbidea prestatu zuen. 2011an HTA-aren materiala industrialera eraman zen. Bigarren zatia 2010ko azaroan hasi zen eta 2016ko otsailean bukatu zen. Bertan, Tolosa Hernialde, Tolosa eta Hernialde Zizurkileko sobratutako materialekin egin ziren betelanak. Hitzarmen horrekin 2 helburu bete dira. AHko soberakinentzat espazio bat eskaintzea eta apatxarreka zabaltze lanei aurrera bidea ematea. Aldundiak behin betiko onarpena eman ondoren, Tailsak hasiera eman dio ingurumen ebaluazio estrategikoari. Aurreikuspenen arabera, 18 hilabete barru urbanizazio proiektua amaituta, industrialdia handitzeko lanekin hasiko dira.